Irungo udalan web horriak irun.org turismoari zuzendutako eduki berria dauka. Kampaina bian da dagoeneko iriko zenbait alderdi erakargarri sustatzeko tartean nabarmentzekoa da merkataritza. Artara web horria berritu dute. Neste este caso, con irun.org barra turismo, accedemos ya a esta página que está totalmente renovada y muy reforzada en cuanto a los eh, contenidos. Huevo Turismoa Tala dauka eta honen barruan hainbat azpi Besteak beste aurrerapena eta ekintzak, kultura jenda, merkataritza eta gastronomia. Atal berriak dira Irun familian izenekoa eta beste zenbait, adibidez, nonlo egin, ostatu bilaketa egiteko, garraioa, iriko mapa eta naturan bostibilbide egiteko aukera, iriko eta inguruetako bestelako alderdi erakargarriak ezagutzea xede duena se trata de, eh, de tener en una misma en una página toda la actividad que se viene desarrollando a lo largo del, de, del año. Gainera web horrian iriari buruzko informazio liburuzkak eskuragarri daude. Horien artean zatoz irunera izenekoa berria da, eta iriari zein ekintzei buruzko informazio orokorra eskaintzen da bertan. Alaber, irun familian liburuzka nabarmentzekoa da, aurreta helduei zuzendutako informazioa dakarrena.